proiektu saritu izateagatik. Eskerrik asko baita Ibro Euskadiri, zehazki Urkiriri, gure proiektu aurre ematen duzteagatik. Eta guain ikerrek azalduko dizue oso labur proiektua izan dena. Bueno, hasiera baten nahi pagarokeu gure proiektuaren helburu ulertzea asko gustatzen zaigula, pero behin ulertu honen ideia parega bat ikutzaigun eta gogo handi izan duen garapenari. Ideia nagusia edo gure helburua izan da ezintasuna dituzten pertsonentzako eta deterioro kognitiboari aurre egiteko euskarria ez infantilizatu diseinatzea, sortzea eta ondoren produktu honen merkaturatzea aztertzea gure arlo ekonomikotik. Eta hasiera baten ideia bezala izana ondoren Goierri Eskolako fabrikazio mekanikoko eta diseinu teknikoko ikasleekin egi bihurtzaraki genuen. Euskarri hauek diseinatu genituen teknikoki eta 3D impresora baten bitartez produktu bihurtu genituen. Aipagarrokeu proiektu zaila izan den arren, arlo desberdinetako jakintza asko eskatu digulako bere fruituk eman ditula eta guri irekizkigulatek jakintza guzti hortaz monitzeko. Eta amaitzeko eskerrak eman Goierri Eskolai, zehazki Miren Daloreai, proiektun parte izateagatik baita.